urterdi Gernikako pelotalekutik amateur mailako pelotaririk onenak ikusteko aukera izango dugu. Barandika eta Lekerika Gernikarrak batetik eta Alberro eta Amati bestetik. Gaurkoa aproba bat izango da. Hauen helburua irailean munduko txapelketa jokatuko dutenean punta-puntan ibiltzea eta litekeena da gainera elkar finaldean elkarren berri izatea. Xabier Barandikak 24 urte ditu, metro eta 80 zentimetro eta 80 kilo. Atzelaria ere bertakoa, nahi Lekerika behaskoa 19 urte, metro eta 79 zentimetro eta 85 kilo. Eta aurkariak iparraldeko pilotalekuetan aritzen direnak, nahi Alberro Gipuzkoarra da, Donostiarra, baina beti dabil Donostitik iparraldeko pilotalekuetara, Biarritzera eta inguruetan dauden pilotalekuetara, eta Frantziako selekzioarekin jokatu ohidu nazioarteko txapelketetan, metro eta 76 zentimetro eta 74 kilo da. Berarekin intza jokatu behar zuen, baina azkenean ez du etortzerik izan eta ordezkoa ekarri du naik, irudietan bere ondoan duzuen Estefan Amati. 28 urte, bidartekoa da, metro eta 80 zentimetro eta 80 kilo. Neurketa hoi baino laburrakoa izango da, 25 tantora jokatuko dute. Sakea urdin egokitu da eta Unai Alberrok aterako du. Lekerikak 9. kuadroan, Amatik atzera. Lekerika. Alberro. Ondo moztutakoa. Aukera Barandikak atzera botatzeko. Atzelarien txanda da orain. Indartxuru Lekerikak, Amati. Lehen bizi tantoa lantzeko asmoz plazatu dira lau pilotariak baztertu arren, ondo eutsi dio Lekerikak, Amati. Azkar Amatik atera erdialdera jodu pilotak. Eskubiz, ondo jarritakoa. Alberro pila, utzi azkenean Amatiri, ondo iritsi da, gora bota gero, txapa jodu, aurreneko tantoa, ondo landutakoa, gorrientzat, Javier Arkarazo, ongi etorri. Bai, amenkaz barrido. Eta lehen da biziko tanto honetan ikusi dugu, gogotsu etorri direla, lan egiteko asmoz, eta tantoak garesti salduko dituztela. Nik uste bai ez, lau pelotari egin dabe oso ondo bierra, eta ez dakit, honek hiru pelotari bentzen, neuke akordu batek dena, ikusi askotan jogatzen, laugarrena Amatiztu ikusi, neuke ez dut ikusi, baina frontu dizen bezalako edarto boteko horri dara eta junda, Ikusiko, honek sartu ikin dabe asko eta partido dar bat ikusteko aukeri egungo. Utzi Alberrok, Amati. Lekerika, orain bai sartu da Alberro. Ondo aterako zaio Barandikari, baina utxe egin du errebotera itzuli nahi izan duenean. Bai, apurtxoa ganera torrezeko pelotie eta alanda guztibe, berak nahi zindeu solteu, ez da. Alberro ikendu pelotie, baina ez du sartu eta utzin dau, hor ikusiko. Lehen da biziko tanto egin dute Alberrok eta Estefan Amatik. Sarritan jokatu da eta entrenatu dute hemen, zer esanik ez bertakoak izan da gorriek. Asko zere gutxiagotan izango zuten kontoi honetaz gozatzeko aukera, bai Alberrok eta batipat Amatik. Alberroren sakea, utzi Barandikak Lekerikari.
Kamora hori. Bai, ezker horna oso goian harrapatu du, asko zabaldu da. Eta bigarren tanto izango da urdinentzat. Hauxe da, nitako frontoitatik neuke jokatu duen frontoita mitzet, eskerreko hormi egoten duenien, errezkuten dela kontrakantxara. Zainik lar piketan dugu eskerreko horman, ero zeiki, baina oso errezkuten dago. Kontuan hartu beharko dute pilotariek. Javier Arkarazok esan berretigun. Kontu hori. Alberroren sakea, orain bai sartu da Barandika eta bikaina eginda lortu du bigarrena. Bai, hemen maia ja esposu saki ekentzen da horretara erdi-erdien itxi garbi ikusten da, ondo dominetan da bina kosteu hone pelotari jo. Eta profesionala egin jogatu da besonek, eta ja badakizi ez erran. Azkeneko munduko kopa, Mexikon, iaz jokatu zutenean, txapeldun izan ziren, Barandika eta Lekerika. Urreko itzordua aurten bertan, irailean Mexikon izango dute, eta txapelketa ura gainera, ofiziala izango da, munduko kopa baino garrantzi handiagoko izango da, munduko txapelketa. Ondo, amati, errebotetik errebotera, bila doa Alberro, hirugarren kuadroan gainetik pasa nahi, ederra doa, hortxe bukatuko da. Saiatu da eramaten Lekerika, baina oso ondo utzintako izan da, hirugarrena lortu dute urdinek. Altura egokia eman da, bideratu du errebotera. Ez du etxi, saiatu da Gernikako atzelaria eramaten, baina oso zaila zen. Alberro. Lekerika, aztertu. Errebotean Unai. Barandika. Eskatu egin dio Alberrok eta ez du eramaterik izan gero. Baina, pelota gatsa ezin da esartzeko be. Eskatu itzo, baina geratun jako gero apur bat. Hori ondo botateko, lurrera junbiozu. Tente gelditu da, Unai eta ez du eramaterik izan. Bana, Bina eta Irun egin dute. Errinketa ugari aurreneko tanto hauetan. Barandikaren sakea. Alberro. Posturi kanbizetan dezadik postu botatzen dori da, baina atzeneako kanbiz egin dago. Oso batzuk atzera egin ditu Lekerikak. Pelota erreza zirudien. Bai, hori pelota erreza izin desartzeko. Baina ez dakit, argiek itxutu izan balute bezala edo, keinu bat egin du. Pelota ez duela ondo ikusi edo norbait arraro egin duela. Bai, pelotik apurtxu bat egin dugu beren aldera egin dugu, baina haune frontoionek argizetako oso hona deko ze deko albos. Da, albos ez du normalien horretara gatzeiken, Uniak horretan az goizen bai, goizen bataz filan hor bai egin da minutuzia. Barandika, errebote garbia izango da Alberro. Erasoan Xavier. Ez du pasatzerik izan Amati, baina berak gora bota. Eta beste berdiketa bat. Laugarrenean. Orain arte Lekerikak bi pelota hutsegin ditu, ez da normala oso atzelari segurua baita 19 urte izanagatik. Segurtasun handia ematen dio beti aurrelariari. Gaur jende asko da pelotalekuan. Eta hori batetik bizgarri bat izaten da pelotarientzat, baina bestetik etxekoak izan da gainera. Tentsioa ere eragin dezake. Ez eta hauek garrantzi handiko partidoak jokatzen ohituta egon.
amateur mailan. Jende ugari Gernikako pelotalekuko armailetan. Pozgarria da hori beti. Esta puntarentzat. Da frontoi berabe, ez da ipa, nik aspaldien ikusi barik edo zeitik, baina elegante ikustote, Benetan, hau hamen obrak indabez. Pelota berriarekin, Barandikak aterako du. Bai. Horrik garbi izan daia, engantxe behizo eta falta biena. Euren pelota eskatu diote epaileri eta bixi etorri da Alberro urrengo sake ateratzera. Aratzuren bate edo beste, ari da izaten Donostiarra. Barandikari sakeak entzeko. Ikusiago, saiatuko da ateratzen, orain ondo. Lekerika. Amati, garbi hartu du pelota hori. Atzera etorrita, Xavier Barandika, ondo. Estefan. Lekerika. Alberro, bote egin dio. Barandikari ez du sartzerik izan. Alberro. Garra. Bai. Oskarrenean ez da berdiketarik izango. Bi tanto jarraian egin baitituzte urdinek 6 eta 4 aurretik dira. Eta erain arte Amati impresio ona uzten ari da. Bai, benetan, nik oso zeitantu polit jokatu duz. Da kantxan ikusten jako bere movimentuek ondo, Ez da ikuste pelotaria lehenko partidu jokatzen duena apurtxo bat movimentu egin jegaldute pelotiana ondo doi, eta eskatu itxi dana ondo egin dago. Lekerika. Oin be, itxi peloti, igual mingeio ingo dago eta behitu zelago minin dauen. Bai. Lago rebota zu bota dauen Alberro. Txaloak Ipuzkoarraren zat. Erozein firmolik hori. Ezker hormari txatxita botendia egin du, eta ezin ez Barandikak, ez eta Lekerikak inola ere eraman. Salto itzela indu barrez, Bai. Zazpi eta 4, Alberro eta Amati aurretik. Lekerika. Guts orain, Estefanek. Zerretuen pelota horrek utxe egiteko. Eta garbi izan da. Lehen atera duten pelota berriro eskatu epaileari eta horrekin jokatuko dute. Falta egin du lehen sakez pelota honekin Barandikak eta orain ere larri ibili da. Amati. Lekerika. Hori kanpora igual, ez barru. Gelituen pitima bere burua lurrera bota behar izan du Alberrok. Barandika. Hau ere eman du. Botea kanpoan. 6 garrena, 6 eta 7. Baina peloti, hau geratu jen da, rebote tipe bitu nun geratu dan, Hamar derrizen hor geratu da. Eta txaloak entzun ditu Alberrok. Reboteri eraman duenean. Zestago sez, etorri da pelota lekura. Pelota zalea. Berdintzeko aukera izango dute Gernikarrek, sakea Barandikak. Amati. Barandika. Saiatu da sartzen, eskatu Lekerikak, aukera ona Barandikarentzat bertan usteko, bai. Oso atzera etorria zen Alberro. Eta epaileari ikutu egin duela eskatu egin dute. Bai, golpi bota izo, nizta iztutu izten ikutu izan, baina golpi botazo, baina
gero zelan ondo ikasitxe dekien ja gaur egunien delanteru danak, peloti aurrin zelan topetan da bien. Hori da bentaja bat oso ondile. Hiru eta hutseko partzela egin dute gorriek. Zazpina dugu markagailua. Barandikaren sakea. Amati, laburrantxa gelditu zaio, baina iritsi da. Barandika. Oso arro. Berriz ere airearen bila, rapatu du, txokoan utzi eta bere burua saldu du. Aukeraren Alberrok. Eskuro bototze berape. Bai. Amati. Atzelariek orain jokoan. Eskubiz, Lekerikak. Amati. Bi aukera hon izan dituzte tanto honetan aurrelariek. Batak zein besteak. Ez dute asmatu. Alberro. Berki jarritakoak. Txitxakaren bila. Hortu bobida pelotie. Beste pelotaka da onba jokatzeko aukera. Berki utzitako dejadak eman dio tantoa. Unai Alberrori oso partidu polita ikusten ari gara, Javier. Bai. Lau pelota izek ondo da biz. Bate pelota ero utzin dabe da enartien, baina tantu gondo burrukatute eta politia amaitute gero. Pentsa da iguele mostu inguzela txapagan nien suabe, baina bitu. Dejari bototzo. Hogeita bost tantora izango da gaurko norgehiagoka. Zortzi eta zazpi, Alberro eta Amati aurretik dira. Barandika, beti gora errebotera pelota. Alberro zazpian, bote handi egingo dio, bai. Hauzo batzuk aurrera egina zen Lekerika. Baina, bazekien Alberrok hori egingo zuela eta saiatu da. Garbi ikusten da, honaz pelotionaz, errebotetik mila egiten dau, ero geratu zilezatzin, ero etorri apurtxo bat hor beratzi kuadru ez, hemen frontu, hor nien beratzi kuadrutik asko dokezua, Hor neurrizek ondo hartu bitzoz berak. Alberroren sakea. Lekerika. Amati. Agarra doa. Lekerika. Zortzitik orain. Erdo. Zutu egin nahi du. Dominetan bintzet. Alberro. Hori hona du. Iritsiko da. Aukera Unairentzat, laugarren kuadroa nahi duena egiteko. Gainetik pasa nahi du. Eraman Lekerikak. Azkar ibili behar du harrapatzeko. Ibili da eta tanto izango da. Hiru pelotaka da jo behar izan ditu Alberro, baina merezi izan dute. Hirugarrean lortu baitu 10. tantoa. Eskerrak ez hartu ez da tanto indeulako, ostantzin da honin jekeusin da eta sartu batzen, a ber. Hor ikusiko garbi. Baina pelota gatsa sartu dago, ja se zabaltze junda pelotie. Hor ikusten da, zelan laban egiten duen. Eta aurrez jodituen pelotakadetan, Amatik berak ere ondo lagundu dio Alberrori. Bai. Atzera domineu eta Lekerika pelotari indartzu da, eta betxu, eukin dugu 14 sartu dukitzu berari. Gernikako pilotalekuan gaude, etxeko bikotea oraingo zatzetik markagailuan. Xabier Barandika eta Unai Lekerika. Hiru tanto aurretik dituzte, Alberro eta Amati. Unai Lekerika. Eskatu Alberro, konfiantza du, errebotearekin. Askotan egiten ari da jokaldi hori. Eta bilu, Bai, eragingarria. Hemen beti esaten du moruen, pintxurien ostin ipinizu pelotia. Urten beste bain eskarra gormati. Ja, indeuz, iruro lautantu urta ezik, Bai. Orain arteko alderik handiena, hauxe, lautantokoa.
4-0 partziala lortu dute Alberrok eta Amatik. Eta saki beta tempolitxo. Habere utzi Amatik. Hortxe du Barandikak. Moztu eta tanto. Ia jazuen dela inguruan. Zortzigarrena. Rebotea eskubiz eraman behar izan du Alberrok. Bila joan da Barandika, moztu, abiadura aldi hartu du pelotak eta eskerrak hankak garaizten du dituen. Barandika aterako du, boskarren kuadroan zai Alberro. Keinu egin arren, utzi Amatiri. Lekerika. Amatik gauzoa garbi ikusten dago hemen partiduen. Bera badaki Amiru kuadrotik Lekerikak ez zena txula sartuko. Eta apurtxoa luze etorten bada pelotie, itxikitzo Alberro hori betu, zelako da hartu. Bera hor jugatuko dago, 12-11 horri biliko da bera. Alberro bederatzira. Pelotaren bila etorri. Aztartzen saiatu da Lekerika. Eskubiz orain, nola moldatzen den Amati. Barandika. Horretxe gaurrean. Gainetik pasan nahi. Horre kanpora. Kanpora du hori. Okaldi zalde egin nahi izatu. Eta horraz kontu zibili da hemen. Hemen eskapadi errez hartzen dago kosteu botatu zunien. Horixe gertatu zaio, gainetik pasan nahi izan dituela biak eta pelotak nabarmen egin du Zabalaldera. 12garrena urdinentzat, 12-8. Eta ez diaz tiro, nik uste hemen jente askontzako iguel favorito etxeko egizingo zila, baina politxo joazen da bez iparraldekuek, benetan ondo. Ardira iriste ardira, 25 jarri baitute partida. Alberroren sakea. Lekerika. Amati. Peloten gani noten da, ikusten eta zelako movimentu edeko zanberak. Jarabez askosta ikintzako gehitxu hau, hemen frontoien. Danari, baina behoni gehitxu hau. Ara. Eskubiz pelota gelditzen saiatu da, baina lurrera erori zaio. Tantoa gorrientzat, pelota aldatu egin dute. Hortxe ikusten ari gara. Estefan Amatiren utxa. Barandikaren sakea. Amati. Zabaldu pelota, Alberrok hartu, eta errebotera. Xavier. Alberro, erasoan hasiko da Donostiarra. Ezker horma ikutu, ondo Lekerika. Atzelariaren zat, ondo. Pelota zaila sartu du Botelaster. Aizuak edartu. Lekerika. Alberro. Ondo Alberro. Eskatu Barandikak. Unai.
Edarki utzi du txokoan. Ondo. Oso ondo hori da. Ze tanto eleganti egin dago, pelota gatsa sartu. Zabaldu egin lekerikai eta zelako dartu bota duen barrura. Oso tonto politia. Atxeden askatu du Alberrok berak gure edateko. Eta jakin jebarrez, barru bota eta tantu ingoa benez, ikusi dugu ja lekerik atzin geldi deuena. Oraingoz atzeti markagailuan Barandika eta Lekerika. Irabazi egin nahi dute Gernikako pilotalekuan bildu diren pilotazale guzti hauen aurrean. Hasiera orekatua izan du neurketak, Bana, Bina, Iruna eta Launa egin dute, baina gero markagailuan aurrea hartuta dabiltza Alberro eta Amati. Intza zen etortzekoak gaur Alberrorekin batera, baina arazoren bat izan du. Ez du jokatzerik izan, baina haren ordez etorri dena, oso maila polita ematen ari da Estefan Amati. Espainiako selekzioaren izenean jokatzen ari da nazioarteko azken txapelketetan. Barandika eta Lekerika besteak beste, eta Frantziako selekzioko partaide dira Alberro eta Amati. Nazioarteko txapelketa gorena irailean izango dute, munduko txapelketa Mexikon, eta ara begira jarrita daude aspaldi gainera, bai lau hauek eta baita euren inguruan dabiltzan puntista guztiak, baita beste jokal molde guztietako amateur mailako pelotari onenak ere. Prestakuntza zorrozten 2 hilabete baino ez baitira falta. Alberrok eta Amatik erdiak gainditu dituzte. Partida 25 tantora baita, amaitutu daramatzate. Pelota zaila hartu nahi izan du Alberrok, bere lagunarentzat ere zaila izango zelakoan. Da izen bengo zan, Bai. Ze nik uste dute barru hila eta esan nahi euko iguele Amati hor. Barandika tanto batzuk jarraien egin behar dituzte aurkariak harrapatzeko. Amati Lekerika Amati bila etorrita atzean jarri nahian Eskubiz Unai ondo Ingertu muzu, Ezker hormara gurutzatu eta botea bien tartean eginda lortu du 11garrena Lekerikak. Gertuxeago dituzte 2 tantora orain. Gorriek urdinak. Barandikaren txakea. Amati. Lekerika erasoan. Alberro. Hortik egin da minon dize. Ondo lake. Zazpian Alberro. Itxiko da Lekerika Eskubiz. Amarterdian. Kapagainan moztu eta tanto. Eskuzku nukin dugu, baina konfiantziaz, pelota egin dugu nien, bota egin dugu. Hemen kasuen, betu. Da tantu egin. Azken biak berak lortu ditu. Eskubiz gainera biak. Aurrekoa oso indartsu gurutzatuta ezker paretaren kontra eta oraingo hau txaparen gainean moztuta. Berdintzeko aukera izango dute Gernikarrek. Barandikaren sakea. Huts orain. Bitanto on egin ondoren. Bai, hori da, tristia.
Ja, pentsete pelota egoten da, ja, bueno, sartu narratxan, eta, a ber, ontsi tantutxo batzu bituzen, da, bitu. Golpin gehazen da hori. Baina, hon inon, 14 eta 12, markagailuan, oker zegoen, hor ikusi dugun emaitza, 14 dituzte urdinek, 12 gorriek. Hora, 13 erna orain lortu dute, 13 eta 14. Reboteren zain gelditu da Stefan Amati. Bere burua lurrera botata eraman nahi izan du. Baina pelotak betik gora egin du eta Oltxoira igurri du. Berdintzeko aukera etxeko entzat. Barandikaren sakea, Amati. Nagosgarrena. Baina peloti bera, ezin dotatzea llegeu, baina hortxe. Beratzin amarrin ipini peloti horman da, horre minen duze iboli egiten da. Hori errebotea etxiba benbe, labur gehatuko jakon hori peloti. Eusten junta jata. Amabost eta 13. Alberrok atera du. Lekerika. Amati aurretik kendu egin izan du Alberrok. Sanferminetan zezenaren aurretik bezala. Zezena da moruen urten da horrek, harin urten dau. Atera Amatik. Lekerika. Ederki urtza dutakoa, ondo Alberro. Kanpora, oso gainera. Horti bota duen lekutik, sekule ezin da bota hori. Gatz hartu, eskerreko horman go peloti egoizen, eta handi juadi botatie, ez da erreza. Segidua bene rebesaz joatzera eta segi honi dominetan. Beste aukera bat berdintzeko. Barandikaren sakea, Alberro. Aterako alda. Bai, baina tanto. Ezin da behar hortze da ebiz. Azkeneko berdinketa zazpineko izan da. Geroztik Alberro eta Amati alde txuatz aurretik dabiltza, baina ez dira alde handiak. Gehienez lau tantokoa izan da Zuloa, baina tanto batera behin baino gehiagotan gerturatu zaizkie Barandika eta Lekerika. Sake ona. Leke. Amati. Garbi ikusten da Amati beren armi zein dan, konfianza asko deko rebesaz. Barandika. Eskubiz. Tanto. Tanto batera berriro hurbildu. Pelotari buruz. Solasean aritu dira etxeko biak. Lehenkoa. Berein askatu diote epaileari. Baina aldageletara joateko aprobetxatu du Xabier Barandikak. Saskia askatuta ikusi dugu. Laizter itzuliko da. Egun berezia da Gernikan. Aspaldiko partez hilabet eta daukagu munduko jokalekurik onetakoa den hau. Aficionatu Frantziako pelotari hau ez gain. Jaialdi honetan zarrandiak ekarri nahi izan dituzte antolatzaileek eta haien aurretik. Biziko mokau hau ere interesgarria. Hortxe dut lehen aipatutako jokaldia. Katzelaria gainera ez da konturatu.
Aurrean zela nahi Alberro. Horri zen emongo denborarik, Gero goxin ikusi du, nolan telefonu hartu, te beren, argazki izaten ez esen azte hurrien da. Obatzien. Hau bezut harinu da bilela. Epailea bera ere bisi dator. Marra zaindu behar ditu. Laukoa eta zazpikoa sakeetan. Sakea Xavier Barandikari dagokio. Otea Marterdien eginda. Atera du. Amati. Ondo gurutzatu du. Barandika. Amati. Lekerika. Alberro, ezker hor maikutu. Barandikak moztu. Tanto. Amaseina. Arrapatu dituzte. Betik gora datoz. Gernikarrak. Ea. Bat egin ondoren, ze joera hartzen duen neurketak. Barandikaren sakea. Amati. Tanto. Horre pelota behar, oin esatutzo. Zeuri izin da peloti, baina horre pelota gatsa galine pentsau bira. Garbi ikustu zuia gatsadan azutzako eta horre ikusiko. Horra, Mati berape, meditu indiko, edarte binizor. Aurretik berriro Urdinak, Alberroren sakea. Lekerika. Dipageta. Alberro. Gurutzatu. Ederra. Oingo bai bizu darto. Eta indartzu barrez, Txitxakin de bondo horrek. Oso ona. Baina okerra aurreko pelotaka dati dator. Javier, Pipareta urrutitik egiten saiatu da zustean harrapatzeko eta horrelakoetan tanto ezpaldin bada gero salduta gelditzen da. Bai, garbi barrez, Eta 14 kuadrotik bota da Ormabilek, hortik atxada sartzia, Arrapetan mutzezu erdilo delanteroei, bai, baina hostien lehenbe demostru edo, banka bizkorra dago zela honek. Bikaina Alberroren tantoa, 18 eta 16. Barandika, Amati. Lekerika. Laukoteko pilotari gazteena, 19 urte baino ez. Zabalera, tanto. Txendo tanto, esku nukindu. Barandika baina betxu. Ez du engainatu, Zabalean baitzeuen. Baina, ez zen erreza. Pelota horri eustea. Hiru tanto hartu dituzte berriro Urdinek. Bai. Hoi falta. Bai. Solabo urratera du. 17 eta 19. Falta bano dute aurrelariek sakearekin. Bai, eta garbi ikusten da, saki, eta atenzu izeni, bote kaskarretxe mozu, ia garbi ikusten da, ero pasa, ero falta ingozune. Osea, da guzti behuten di eskentzen, ez dizen arremateuk. Ez daki du, sake batera ero bire izango diez. Ez da, bai, horrendik ez dute pasarik egin. Amati. Alberro. Ederra da hori ere.
Ondo Lekerika. Hautzi eginda, harrapatu du aidean. Eta gaizto jarri. Alberro. Lekerika. Alberro. Zabaldu eginda. Ondo bildu du Lekerikak. Amati. Barandika. Amati. Ondo ikusi dugu jokaldia. Aurreratu da. Lekerika. Alberro. Kanto izango ote da. Bai. Askotan egin du min horrelako jokaldietan. Bai, Barandika ikusi du errebotien da errebesaz da gero hau mutil hau, Alberro, eta zelako aldi deuen batetik bestera, Hogei eta 17. 16garrenean harrapatu dituzte. Baina gero lehengo moduan tanto gehiago egin dituzte Alberrok eta Amatik aurkariek baino. Estefan Amati. Herriz ere bai, Montisetik gero eta gertuago. Hemen partidun ikustutena da oso maila honeko pelota eze diez, ez da, hemengo pelota ezek, afizinion mailan. Eta ikusten da, Amati ikusten da, ez dakola errebesa fuerti, eskumi ebez, baina honen kontra joatzeko zer baduko. Eta garbi ikusten da zerbekon, kantxan ondoak ibiten, sartu asko egiten dau. Hala, horrek erregalotxu edi ez, baina oso pelotari kompletu da, dakizen da, nundi dabilen. Eskubiz nahiko behartuta bere burua salduta ez ezteko iparet egiten saiatu da Unai Alberro. Kantxaren erdian gelditu zaio Barandikari. Bai, iaia estropoz eginez. Eta hor Barandikaren utxa. 21 eta 17. Alderik handiena. Lau tantoko izan duten lehen 11 eta 7, orain 21 eta 17. Gainetik pasa nahi, Amatik bederatzian saskian sartu eta atzeratu. Lekerika. Amati. Zertu beharra daukate Gernikarre, partidua galdu nahi ezpadute. Ermu batik gero eta gertuago baitaude aurkariak. Eta handi egin eta tanto. Zuen horrelakorik espero Estefan Amatik, gainetti pasatzaio. Eten alditxo bat egin dute, eta beste pelota bat eskatu dute. Saskia pelota eskolako aztetxo batek aterako du. Lau tanto behar dituzte Alberrok eta Amatik. Zazpira daude, 25 Barandika eta Lekerika. Xabierrek hautatu du pilota. Lekerikari erakutsi. Eta orain aurkariei. Zertu zubide baina. A ber, saki izan egin duen, ze... Eta babesek engantzion segi egin dute. Rogei minutu orentxe partida jokatzen hasi direnetik, 21 dituzte urdinek. 18 Barandikak eta Lekerikak sakea Gernikako aurrelariarena. Alberro. Edarra da hori. Eraman Lekerikak. Alberro. Ederra. Jokoan
Zapagainen moztuta lortu du 22. Donostiarrak. Beste anaia bat badu, Unai Alberrok Asier. Antzelari lanetan aritzen dena. Elkarrekin etorri dira gaur Gernikara. Erra. 14. Kuadroan Lekerikak erantzun. Ondo aurreratu da orain Unai. Hori ere bai. Zelako edarto. 23. Zera kostaldia ematen ari den gaur Unai Alberro. Tanto bikainazkoak egiten ari da. Era guztietara gainera. Botetik bote handia eraginez, biparetaz, dejada bat ere egin du, moztu ere bai. Era guztietako tantoak, Javier. Bai, eta konfientza asko ez barrez, Hor baten erratu indu, baina hola gupez, lantzimene egin bidez. Ondo orain Javier, Amati ez da iritsi, txoko ametzutako pelota horretara. 23. Torrik abiatu da. Alberro bera bipareta zaintzera. Eta Amati txokora, baina berandu xamar iritsi da. Hori harrapatuko du eta bere burua salduta utzi du aurrelari urdinak. Da, bera petzo bota esebe. Ez, altura ez da egokia izan. Deja da urrutitik orain Lekerikak iritsikote da, bai, iritsi egingo da. Beste bat, hori bai, hori tanta izan da. Antoni Urria jokatu dute. Deja da usted, irugarrenako aldi izan dut. Iru degada, tanto baten. Ez da eskotan ba esan hori, Zera, ze korrika saio egin duen, Da. Azkenekoaren bila abiatuko dira urdinak. Txaloak Gernikako pelotalekuan. Azkenekoa izan daitekeen, tantoa jokatu aurretik. Barandika. Harrapatu eta txasun minik hartu, Unai. Minartzeko moru zen da, Bai. Lotariek izaten duten grina. Hakin arriskutsuak direla sarrera joatzen pelota horiek, baina hala ere saiatu egin nahi pelota eramaten. Claro, saria hemen kamizu inda belene. Bai. Urdinasko izen zen eta onye bitu, peligru, onda horre. Arazoak boterekin Xabierrek, Alberro gainetik pasa eta hortxe bukatuko da partida. 25 eta 20 nagusitu dira Alberro eta Amati. Barandika eta Lekerikaren aurka eta Lauren artean. Izen bat azpimarratzekoa Unai Alberro. Bai, oso tanto edarra egin duz, De mondo demostrazio bat itzela, bai kosteguaz atzera, pelota asko sartu, errebotetik oso ondo ibili da, minundu zein dau, eta jakin jendena botaten da bardez, hori ez da erreza horrek egin dugu morren erreboti hau gaur egun ikusten hor. Pozgarria da Gernikako pelotalekua ikusten ari zareten moduan ikustea, jendez beteta, etorri direnak ez ziren damutuko, ez da gu ere amateur mailako partida izan da, maila honeko tanto asko ikusi dugu. Bestapuntako emanaldiak datozen asteetan zehar ere sarri izango dituzue hemen ETV esaten. Gernikatik besterik ez, agur!
Hogeita hamaika eta hogeita sortzi irabazten muitu zen. Arrasate dejari bera bota ben. Hartute jo, hogeita miru hartute zen. Abiko maikan jenteaz. Agurterdi Gernikako pelotalekutik egun handia bizi izateko itxaropenez etorri gara eta gau berezia dela zalantzarik ez dago aspaldi bete gabe baitzegoen Bizkaiko herri honetako pelotaleku erraldoi hau. Armailen bat edo beste, eserlekuren bat edo beste bete gabe egongo da, hartu gabe, baina erantzun ikaragarria eman diote pilotazaleek deialdiari. Munduko izarrik handienetakoak hementxe hiltzekoak dira. Alde batetik Goikoetxea eta Hernandez, bestetik Beaskoetxea eta López. Erik Irastorza zegoen iragarrita, baina lesio bat tarteko, bidertekoak ez du jokatzerik izango, hementxe izan da, baina bere tokia Jonathan Hernandez gasteiztarrari utzi dio. Eta erdi-erdian figura handia izandako pilotari bati omenaldia egin diote neurketa hasi aurretik. 78 urte bete berriak ditu Alex Solozabalek, ermuarra da. La Habanan egin zuen debutan 1955 urtean eta 85ean jokatu zuen azkeneko aldiz. Txapa berak botako du eta horren arabera erabakiko dute sakea nor katerako eta pelota nor aukeratuko. Munduko txapelun izan zen 1963 urtean Alex Solozabal. Imanol Lópezekin izketan aurkezpen luzea eta polita egin dute pelotari guztien irudiak eta hitzak eskainiz. Eskerrik beroenak eman nahi dizkie Gernikan omenaldia egitera bildu diren pilotazalei. Alexek eta orain protagonismoa pilotariek hartuko dute. Estatu Batuetatik etorri berriak dira. Kantxan ikusiko ditugun lau pilotariak. Inoiz jokatu gabeko partiduaren zain izango ziren batzuk, baina azkenean ez da neurketa erren geldituko, maila honeko atzelaria baita Jonathan Hernandez. Javier Arkarazo, Gabon. Gabon danori. Munduko txapelketak 80ko hamarkada haietan jokatu zirenetik bete gabe omen zegoen Gernikako katedral hau. Holan da, eta zelako posgarri moten dago, hau frontoi honeta ikusti, eta zelako gozi edeko none partidu edarra bat ikusteko, Ikusgarri da honeta frontoi ikusti hau. Iñaki Osa Goikoetxearen datuak ikusi dituzu, 54 urte ditu Zumaierrak. Jonathan Hernandez gasteiztarra da, 33 urtekoa, metro eta 85 zentimetro eta 85 kilo. Aurkariak irudietan dituzuen bi hauek. Diego Beaskoetxea bertako motila da, iaia pelotaleku honetan jaioa. Urte batzuk badara matxa Estatu Batuetan honek ere Daniako pilotalekuan. Goi mailako pilotaria beste hirurak bezala ze 33 urte ditu. Eta falta zaiguna Imanol López Zumaiarra da. Neurketa 30 tantora jokatuko dute. Beaskoetxeak eman dio hasiera. López. Agintzeko asmoz etorri da Zumaiarra. Eta defensa laneterako pres beti bezala Jonathan Hernandez. Erreboteren bila bata zein bestea aurrelariak ikusle gizan lehen da biziko tantuetan, baina begira zeinen atzean dagoen Goiko Jonathani laguntzeko prest. 10. kadroan orentxe. Hernandez lehen da biziko tantoa landua eta borrokatua. Diego
Eskubiz, Goikoetxea. López. Beaskoetxea, gola. Aurreneko tantoa, utsak eman die Gorriei. Pilota urdinek aukeratu dute. Eta beste baten bila joateko asmoz daude Goikoetxea eta Hernández. Josabat askontu dut unaz Inigo. Eta lehen egon gara berretan, baina egiz da, zestu ebe, deko, nik esango nuke mimbre desberdinek, hori honako, hau minbri urtea ben, plastikuero nik ez da izelaku esan, baina asko estan apurtzen ez da, eta ustot Lópezek alago zera inge dekola, minbria inge dekola zestu da. Kolorea bintzat horiska dauka. Horiska ikusten da, beste zestu ikusitia gero. Da bizi, berotzen ari zirela, argiaren haute zen, pentsatzen aritu gara, baina ez. Ez. Beteta Gernikako pelotalekua. Beteka da bat baino gehiago. Ikusteko esperantza badaukagu aurtengo uda honetan. Iparraldean ohituta gaude horrelako sarrerak ikusten, baina hegoaldean ere batean zein bestean hartuko egin dituzke. Hainbeste jende biltzen dituen jaialdiak. Beste pelota bat hartu dute Goikoetxeak eta Hernándezek. Zumaiako aurrelariera sakatzera etorri dena. Ondo kendu dio Beaskoetxeari López. Hernández. Altura handia eman. López. Atzelari honena zalantzarik gabe azkeneko urteetan. Koska bat berago daude beste atzelari guztiak. Hori hau batez bota munduko denek aitortzen dute. Aukera Diegorentzat, baina zeutxe egin duen. Bai, ia pentsatu egin du, botateko. Bi hutsek erabaki dute. Bai lehen da biziko tanto eta baita bigarrena ere. Goikoetxeak aurreneko partidua joan den astean jokatu zuen Markinan. Jokatzen hasi zen partidua bertan behera gelditu baitzen Euskal Federazioak antolatutako torneokoa. Gero adistiantzazko partidu bat jokatu eta ura galdu egin zuen 25 eta 23. Goikoetxeak urtasun izan zuen lagun eta Aimar Hernández eta Duke aurkari. Gaur ordea, Markaginan elkarren kontra aritu baldin baziren ere, biak batera dira, Goikoetxea eta Hernández. Lópezek berriz, atzo jokatu zuen Euskal Herriko lehen da biziko neurketa. Eta bera irabazi egin zuen Donibane Loizunen. Goikoetxeak ere bertan irabazi egin zuen Eiere Garairekin batera. Eta finala datorren astean jokatuko dute Goikoetxeak eta Eiere Garaik, Olaran eta Lopezen aurka. Eta hori ere zuei eskentzeko asmoz gara datorren astean. Hirugarren tantoa jokoan, Beaskoetxeak utzi egin dio Lopezi. Zumaiar kantxan, bata aurrelari, bestea atzelaria. Ia beti elkarren kontra jokatu behar izaten dute. Goikoetxea. López. Neurketa gogorra izango zela iragarri dute pilotariek. Hemen Gernikan bestelako jokoa egitea ez baita bat ere erraza. Goikoetxearen errebotea, Diego, Oskarren kuadroan moztu eta tanto. Uste baino gutxiago atera zaio Goikori, Euskal Hernatik. Bai, ni pentsu berape espero izin dugu gehiatxu urtengoa bela, Se join du Euskarreko hormui, Baina barru zintzu apurtxo bat. Baina hemen garbi ikusten da Inigo atzelaizek dominuko duela nik ustot Lópezek Dukeri, Bai, barru zintzu.
Erre zaila egiten dago honek atzera pelotie. Eta gero, bi pelotetan Iñakiri pelotik gehatu intxako errebotetik, eta honion, karo, pelota geurepe os deus eta normala da hori, Beaskoetxea epaileari begira, ez dakigu Saskia nahi duen, bai. Ez dago nonbait gustora, aurrena atera dute pilotarekin. Bai, apurtu inda erregularre, euren pelota bat. Pelota eskolako bi aurrek atera dute Saskia eta Saskia horretan gaurko prestatu dituzten pilotak. Jamutiko ebeitu pelota egei, Gernikako Jaialai eskola. Azken 12 urteetan bera arduratu da Kaltzada egoitzaren aldeko jaialdi hau antolatuz. Baina pelotalekua 1973an eraikia da eta hurrengo urtean hasi ziren klasiko bihurtu den jaialdi hau antolatzen. López. Zelako peloti sartu Lópezeko. Hernández. Eskubiz. Imanol. Hernández. Beaskoetxea. Eskubiz erreboteatzen trebea da. Atzera Goikoetxeak. López. Goikoetxeak. Gora egin dio pelotak. López aurrera, 8. kuadrora. Goiko gaidean harrapatu eta gaizto jarri atzean. Beaskoetxea. Ondo. Hori da pelotik endu. Hola. Hernándezek txapara. Bina. Pelota sodarra jodau, Pelota gatsa sartu eta suerte txarra eukin dugu txapi harrapetiaz. 30 tantora jokatzen ari dira. Ameriketatik etorritako izar dizdiratsuenetako batzuk. Denak ez daude guk nahi genukeen moduan bategin da. Hartalde berean, batzuk alde batetik doaz, besteak bestetik. Eta beste urte betez, gutxienez, zain egon beharko dugu. Agintariek, federazioek, pelotariek, antolatzaileek, denek bat egin eta behar den moduko txapelketa ofizial eta bateratuak antolatzen dituzten. Bie bitartean, daukagunarekin konformatu behar tarteka, jaialdi bikainak ikustearekin. Goikoetxeak atzera, López. Eskubiz barrura bildu, Goikoetxea botela ester, txokoan utzi eta iritsiko da López. Hernández. Imanol. Azarrestasuna dukan dena egiteko. Bai, zuzalako palankiteko nano mutilonek. Kantxa, fronti xerdinako bazen dau. Azeri paleta egin den Eskubiz, Diego Beaskoetxeak. Gernikarra bentzat. Artideko lehen beriziko bitantoetan utz egitu batak gola botatu delako, bestela saskitik eroritzaiolako, baina lehen errebote darra joditu eta orain Eskubiz egindako detaile guzti eta asko digoena, tantue dedikutzo Lópezi, bera domino dugu eta oso ondo izitzuan ja tantue amaitzeko, biarrasko indegu horre Lópezek, berak. Aburrantzean geratu zaio Goikoetxeari eta zainen ederki aprobetxatu duen gero Beaskoetxeak bi paleta egiteko. Aurretik dira urdinak. Bi eta huts galtzen hasi ondoren. Ona sakea Hernández. Entonces sakea zehartu ibili da, Diego barrura. Jonathan. López. Utzi azken unean, keinu egin ondoren. Iñaki atzera. López. Hori da kontrola, hortxe, Bi pareta bota du, baina... Bai. Hori da, tanto egin duena.
Iñaki Berape. Ezuen espero aurretik zuen Diegok, baina ez dio denborarik eman. Ez. Zabaldu hitzo, baina kuadro batien, Hasi dira eure mailaren berri ematen lau pilotariak. Ondo utzitakoa Hernandezek hor sartu egin bertzuela uste genuen, baina utzi eta begira ondoren zer egin duen Goikok. Gripar eta matematikoa. Laugarren pelota aukeratzera doaz. Momentik ez dut erabaki, berria edo lehengoa zein aterako duten. Goikok eskatu egin dio azkena erabili dutena. Eta berria atera dute. Aurrekoa atzera Saskira. Iruna, Iñaki Osa, Goikoetxeak aterako du. Beaskoetxea, txokoan bikain utzitakoa, laugarrena. Eta arrezkutzu, entra dinduena, Nik uste dia kruzut esartu dela, ero gitsi falta izango aben, hori peloti horman kruzutako. Onduta eta onda sakie, eta nun sartzen dan, oin ikusiku. Ez da kruzego ninen, baina bukaera oso politia. Aitak ere horrelakoak egiten zituen, Gonzalok. Gonzalok asko itxabena hola gozakie, meditu dizen zen, eskumia sartzen zena. Hor dominetaben asko. Gonzalo Beaskoetxea, gaur egun, eskolako zuzendarietako bat. Zeresta punta maite du. Horko ikaldean, iaz, erakusketak eta puntari lotuteko ekitaldiak antolatu zituzten. Eta gaur ere hemen da. Dana pronto utzi nahian jaialdia borobile izan dadin. Ondo hasi da eta alaxe bukatzea espero dugu. Bigarren sakea sartu du Beaskoetxeak, atzera Jonathan Hernandezek. Diego, iaia jantzuen pelotak eta gora bota du. Uste baino gehiago, etorri zaio errebotetik pilota Gernikarrari. Eta nahikoa behartuta, erantzuten saiatu da. Hirugarren berdinketa jarraian, Bina, Iruna eta Launa egin dute. Aspaldi honetan set sistema erabiltzen ari dira torneoetako antolatzaileak, baina gaur lege zaharrera 30 tantora jokatuko dute. Beaskoetxea, bipareta orain, azkarra eta bikaina. Azken bit saketara sartzeko aukera izan du eta hori ez da normala Goiko sakatzailea izanik. Gero bota ondo, Bost eta lau. Iñaki Osa Goikoetxea. Aiamiko aurrelaria. Diego Beaskoetxea berriz. Daniel Jaialaikoa. Bizkaitarraren sakea. Ederra sakea. Hernández. Imanol López. Eskubiz ederra. Oso ona, tanto. Imanol. Dejo ondoiola. Errestasune pelotita ateko. Indartsua izan ezpazen ere asko jokatuko zuen Imanolek. Indarra ez ezik teknika ere ikaragarria daukelako. Itzela teknika. Eta pentsa, biak dauzkala zer egiteko gai den. 6 eta 4, Beaskoetxearen sakea.
Goikoetxea sartu da, txokoan utzi. Diego berak hartu du, López gainean zuen arren. Errebotetik ondo aterako da. Beaskoetxea, Eskubiz. Bote eginerazi, Goiko gezin. Eskuzkuen, Zazpi eta lau. Atzitik hasi dira Goikoetxea eta Hernandez egin baitituzte lehen da biziko bi tantoak. Baina ondorengo partziala zazpi eta biko izan da. López agintzen ari da. Eta Beaskoetxea bukatzen. Joan igandean gainera min hartu zuen. Markinan, lehen aipatu dugun partido hori bertan bera gelditu zen. Kolpe hartu baitzuen. Pelotazo batek hankan jo zuelako. Odola atera. Puntu batzuk eman behar izan zizkioten, baina osatu da. Atzo Donibane Loizunen jokatu zuen. Eta gaur Menda. Gernikan. Eraman du. Errebote zaila Beaskoetxeak. Goikoetxearentzat aukera agintzen hasteko. Edarra da hori. Horrek ez da Hortxe geldituko da Goiko. Boskarena, 5 eta 7. Galtzada Goitzaren aldeko jaialdi antolatu dute Gernikan eta aspaldiko partez beteta dago pelotalekua. Ikuskizuna nahi dute puntazalek eta oraingoz ondo hasi dira. Huts batzuk aurrena, baina azkenekoak egindako tantoak izan dira gehienak. Uztailerako etorri dira Miamiko pilotariak. Daniakoek askatasun gehiago izango dute eta abuztuan ere ikusiko ditugu han eta hemen. Goikoetxea. Hirugarrena jarraian, Diego garrapatu baina bere burua saldu du, Goikoetxeak erdira eta tanto. Goikoetxea behirik gatu zako, jode. Pentso gehiago salduko zela eta erdi eskuzkuru motzo. A ver, barrio dukun eukeri ikusteko. Zabadera utzituzu Goikoetxea, baina zelan kanbizitan deuen diseinu barruruz. Hor konturatu da aurkariaren menpe zegoela Diego. Eskuzkun eukin dago, utzu indau. Baina edartu amaitzeko moru, marre esan di. Berdinketaren bila Goikoetxea eta Hernandez. Iñakiren sakea. Kendu ezinik dabil. Oraintxe kendu dio Beaskoetxeari. López. Goikoetxea. Aurrera ingo du Imanolek. Eta bera ere Eskubiz hartu da. Hernandez. Bila Diego. Gora egin du pilotak. Hortik agintzen hasi da Imanol. Ederra pelotaka da. Zer rebotea. Goiko. Eskubiz Imanol. Hernandez. Bote egin eta tanto. Edarra tanto berape. Ez ustean harrapatu du Diego eta baita Imanol López ere bikaina Arabarraren tantoa zazpina. Baina pelotazo edarra ikusi duz, Bai. Errebotea bota duna Imanolepe. Luzi da baina. 57 metroko kantxa dauka Gernikak. Luzegi aurreneko sakea. Une honetan munduko pilota batzarrak antolatutako binakako txapelketa dugu jokoan. Bestalde Euskal Federazioak antolatutako torneoak, lehen da bizikoa Markinan, bigarrena Donostian izango da eta Mutrikun beste bat egiteko asmoa daukate.
Eta bestetik iparraldean ere Donibane Loizunen datorren asteartean izango da Masterseko lehen dabiziko finala. Uztailean eta abuztuan torneo gehiago antolatuko dituzte bertan. Goikoetxea, López Garaiz iritsi da, zazpitik berak aginduko du, Hernández. Beaskoetxea. Jonathan. Goiti bera, Diego Gerrebotea. Hernández. Goikoetxea sartu da jokoan. Zabaleti Zabalera, tanto bikaina. Gutxuna bota duen. Hemen ikusli batzuk ikur esango behen. Zabalera eskaputzo. Bai. Zabalera bota indau. Horri goñi ikusiko da harto. Muñik izelan solto txitzen duen eta oso gutxigatik. Gutxigatik baina barruan izan da. Eta lehen ikusi dugu Alex Solozabal omenaldia egin dioten pelotari oia Hermoarra neurketa hasi aurretik bideo bat erakutsi diote, oroigarri bat eman diote eta dantza ere egin diote. Lehen aipatu dugu La Habanan egin zuela debuta 55ean, aurrez Koruñan eta Zaragozan ere ibili zen, eta munduko txapeldun izan zen neurketa hura ere gogoan dauka. Hortxe irudietan erdi-erdian ikusten ari zareten Alex Solozabalek, Ondarrez eta Txutxo Larrañagak 31, Alexek eta Txikurik 35. Onkigarria izan da neurketa hau hasi aurretik eskaini dioten omenaldi beroa. Zuk ere makina bat aldiz ikusiko zenuen, Javier, jokatzen. Bai. Hono jukia bezan hankak. Da beste eus asko bai, Hanka bakarrik ez da ite. Pelotari fine hau izan da jokatzen. Degunin batek ez ezten, haue pelota suntuen berbetan da esata bene autoreru izen bazan, Jose Tomas erolako izango zan, fine. 8 eta 7, lau eta hutseko partziala lortu dute gorriek eta aurretik dira markagailuan. Tantoak lautik 3 egin dituzte. Imanol López falta da, baina haren tantoak ere ikusiko ditugu segurutik. Goikoetxeak aterako du. López. Hernández. Beaskoetxea. López, moztu txapagaina. Nola, emango dute hori. Ia bote digezte egin eta. Mozketa egin duen txapagainean Imanol Lópezek. Arestian esan dugu. Tantorik egin gabe etzuela partida bukatuko eta erantzun du. Da hor hartzen duen lekuen ja delantero zabaldu miresen dugu, Horre betu nundi doien hori. Zuroak iruditu zaio, baina begia jarritako tokian gero pelota ipin egin behar. Da zelan moztu, delantero asko kartuko luki olago, Lehen esan duzu moro Inigo, tekniki hori da, Eta tantoak bukatzen gustatzen zaio. Errez apurtu egin diez edo ez taipa. Aurreneko urteetan López aurrelari izan zen. Tantoa bukatzea gustatzen omentzitzaion. Eta hori ez da galtzen. Gaur egun ere defentsa lanean aritzea baino nahiago omendu. Tantoaren bila joan. Tarteka arriskoak hartu. Azkeneko tantoan egin duen moduan. Baina hori hemen du gogoko. Zortzina, Boskarren berdinketa, sakea, Beaskoetxeak, Goikok hartu du Boskarren kuadroan. Pelota berriarekin. Lópezek zabaldu. Hernández.
Diegori sartzeko esan dio. Guztin dagoen, Diego, goinduen. Imanolek berak oiu egin dio, sartzeko esanez. Baiz, eskuskuen, ikusiko moruen, eskuskuen egin dago. Barrez, Iñaki nundekon ja preso deko. Suabe, txapagan nintziteko. Horre, pentsamentu paseu egiten diez harineu, sartu bine harineu eta sarriken uzek egiten diez horretik. López. Goikoetxearen erreboterako. Bipareta, hori ere ez du harrapatzerik izan, uste baino gehiago zabaldu haitzaio. Goikoetxeari. Hori, nik uste dut, gero indarra duten dau, esalik ikutu ikutzila bakarrik. Baina ez, hori pelutu indarra doi eta efektu undizaz barrez. Eta Diegok besoak zabaldu egin ditu. Zela jakin izan banu aurrerako egingo duen. Bai, denbora izan du, baina metro terdiko aldi onda, zabaldu zako urrien. Amarreta 8, eren bat egin dute Goikoetxeak eta Hernandezek. Gernika jai alai pelotalekuan, kaltzada Egoitzaren aldeko jaialdian. Bete eta pelotalekua. Dola. Ez. Arruan da, Lopezena. Ederra Goikoetxearena. Nun jarri duen berriro Zumaiako aurrelari handiak. Eta hasieran antzeko tanto bat egin du. Txakaren bila joan eta pelotak ez du zentimetro bateko altuera hartu. Erreboteren ondoren. Hortxe ikusiko duzue. Lopezek ezin du Aide zarrapatu eta begira. Hori ezin da eruen. Hiru tanto aurretik dira Goikoetxea eta Hernandez, zein baino zein hobeto. Diego, txokoan utzi harrapatuko du Iñakik. Ez du López pasa. Imanol hasiko da. Bere legea ezarri nahian. Goikoetxea arriskutsua da hor. Eskubiz Imanolek zuloa ikusi du. Ai. Ondo, Hernandez. Bederatzean, bizi atzeratuz. López. Goikoetxeak ezin. Ai, harri muntxako. Bederatzi eta 11 Imanol Lópezen tantoa errebotean. Paretaren kontra gelditu da Iñaki. Eta ezin pelota txapagainan ipini. Eta orain arte Javier Hernandez oso ondo ari da irastortzaren ondoz. Bere lana egiten dabil, baina benetan ondo. Azeratu, eskumiaz beren tantu bolit egin deuz. Eta sartu asko pelotia. Beaskoetxea. Hernandez. López. Atzerariak nor baino nor indartsuago. Ondo iritsi da. Pelota Aide zarrapatzeko Jonathan. Imanol. Aurrelariek ezin dute jokoan sartu oraingoz, naiz eta biak 10. kuadro parera hurbildu diren. Oraintxe. Nik uste López eberape bilurro egutu da purtsu bate. Ondo jetxitakoa, tanto. Joti zen erdi gora joti ez ostantzien nahi guele gora eskapokutzo eta hor dabil, beti dabil. Handia badaba. Gernikako pilotaleko hau. Indurrez abitzeko. Ederki gurutzatu du. Bai, eta aile goin da, Imanol, 12 eta 9. Goiko sakean. Asko jetxi du. Pilotak frontitza zartutuna. Bai. Horaikoan, bai. Bai, apurtxo bat altzeu eskero, errezaileetan dugu nemotidonek azera.
Orain arteko alderik handiena markagailuan. Goikoetxeak eta Hernandezek 13. Beaskoetxeak eta Lopezek 9. Pelotarik utxegin gabe zegoen Zumaiako atzelaria. Goikoetxea, utzi Beaskoetxeak, Lopez. Ondo Goiko. Ja sartu pelotia. Lopez. Zumaiarrak orain arte jokoan tanto honetan. Aurrelari gorria eta atzelari urdina. Ederra da hori. Beaskoetxeak eraman. Goiko. Bipareta barrura, hau ere. 14 eta 9. Kanpora joango ote zen, beldur izango zen Iñaki Bera, baina oso gutxigatik izan bada ere, botea barruan egin du eta ezinezkoa zen Diegorentzat horra iristea. Eta lehen esan du moruen, esalek ikusiko Barrido, ikutu ikuzuela, baina behin hor hormio joten dauenien, hartzen dago indarba pelotiek, ez du denbora egemoten, Zarara juten da, baina harin pelotie. Tanto bikaina asko egiten ari da Goikoetxea Bera ere. Txaka bi alduz topatu du atzean. Bipareta dezente egin ditu. Txokoti Zabalera ere gogoan izango duzu zeinan doktorea egin duen tantoa. Ondo Hernandez. Ederki estali du Goiko kutziteko zuloa kantxaren erdian. Hori gaizto doa eta tanto. Nahiko indau, Tartu indau baina txuruz izo. Baina Diego bene jugadi igerrizo, Saskiak eskuetatik atera eta badoaz gura edotera. Hona ipazten jakina da baina partiduen, ez da iguela kinili jogatu, ero partidu jogatu esku egiten da handitu, eta sarriken lantzimein solto ben biozu. Beren lekure jundizen azamarrak. Baina hile beterako etorri dira Miamikoak eta oitzen direnerako partidoak edo setetarako hile jokatzera, berriz ere hegazkina hartu eta Estatu Batuetara joan beharko dute. Hile betea labur geratuko zaie aiaiei eta baita pilotazalei. Baina Miamiko jabe berriek ez diete denbora gehiagorako baimenik eman. Danian ere jabe berriak sartu ziren duela gutxi. Baita Miami ere. Eta espero dezagun kalterako ez izatea. Horri zorrotz samarrak hartzen ari dira batetik. Eta ikusiko dugu etorkizunean eragin duen pelotariengan eta zestapuntarengan. Erdira iriste, ardira gorriak, Goikoetxea eta Hernandez 14 egin dituzte orain arte. Beaskoetxeak eta Lopezek 10. Hasiera batean Erik Irastorzatzen gaur hemen jokatzekoa. Baina lesio txikiren badauka eta nahiago izan du bere tokia Hernandez utzi. Hori bai, hementxe izan da, Irastorza bere hitzak bideo batean erakutsi dituzte. Bidartekoa kantxan izan da, jokatzen ari diren 4 pelotari hauekin batera, baina ezin jokatu, ena hundiz, utzi behar izan du gaialdia, eta datorren urtean hemen ikusten dugun. Gainera, berak esan duenez, Gernikako pelotalekua beteta ikusteak alako zerbait eragiten omentzion Sabelean, hori pentsatze hutsak gaur ikusi du. Pelotalekua beteta, baina ezin barrutik sensazio horik izan jokatzen ari zela. Eten alditxo amaitu da eta Diego ekingo dio neurketari. Hernandez.
Zazpira atera da errebotetik pilota, Diego katzeratu, ondo Jonatan, azte jauzi egin duen. Lopezek zabaldu. Goiko hau ere bai, baina harrapatu egin du. Eta tanto. Harrapo izo, gustu, baina harrapo izo. Indar askorik etzera eman, baina altura hartu du bote eginda. Koloketan junta eta listo ibili da hor Diego hor. Hor oso gertu pasatzaio. Eta kenduren bat egin dio. Goikoetxeak kentzerila eta begira gero zeinen ondo hartu duen. Arearen meratxua bertan zuela. Amaika eta 14. Barruan egin du botea, errebotearen kontra, Jonatanek eraman sakea. López. Azea abiaduraz hartu duen pilotak, laugarren kuadroraino bidali, eta aze pelota eraman duen gero Lópezek. Aukerakoa gelditu zaio Goikoetxeari, aurkariak nundire begiratu, eta tanto Goikoetxeak 15garrena aurrez ordea, aze pelota eraman duen Imanol López egia jatanak tantoa galdutzat eman da zekatenean. Eta gero zelan domine duen, Frontixe jo, eskerpaleta jo, eta Zabalera. Hore indarrak bida bezuen, Soberan dauka indarra. Hor zelako efektua zenbutu zuen. Barri destizen urten pelotiek, errebotetik honek ez urtengo. Bote barruan, ondorengo pelotaka da errebote ondoko Orman. Erdiak egin dituzte Goikoetxeak eta Hernandezek. Goi mailako jaialdia Gernikan. Denak gozez txoratzen hemen. Neurketak horrelaxe segitzen duen eta emozio gehiago daukagun bukaera aldera. Ondo jarritako errebotea. López, Goikoetxea. Txula du hori. Bipareta Goikok. Beazketxeak harrapatu. Eraman Iñakik. López. Hoi pelotik gatu inbida horre. Goikoetxeak arro orain. López. Jonatan. Zarrigarriak ikusi ditugu tanto honetan ere. Beazkoetxea. Hernandez. Hortxe doa bila. Oskarren kuadroan. Hortxe bindo hor txapagan imosteko eukeri eukin dau. López. Goiko sartuko da. Bipareta, hau ez dira mango. Hori bai, hori arindua. Hor alde handiz hartu du pelota. Lópezen akatszat hartu beharko dugu. Eskuda eman baitio. Bai, eta nik uste dut López apurtxoa bilurra zeo da bila rebotera joteko baina zu. Pero holako pelotari batek neurrizek hartu inbitzoz hor txulan ibiteko. Pelota hartu duen hor, Goikoetxeak. Indarra hundiz etorkion, ezker horma ikututa. Eta tantoa gero berak bukatu gainera. Amasei eta 11. Goikoren sakea, López. Horta, topo enbida. Arrura Iñakik. Imanol. Hernandez, errelana bikain egiten ari da. Diferentzia markatzen Iñaki oraingoz. Jonatan. Imanol. Beazkoetxea. Hernandez. Hernandez aguntu egin da borra, Diego barrura.
Aurre hartuta orain Hernandez, baina begira. Onena, pelotarik onenak alde egin dio. Arreimetan junto hor, baina eskapo izo. Gernikako pelotalekuko ezker hormak. Pelota asko botatzen du Zabalera. Arabarrari gertatu zaio azkeneko jokaldi honetan. 12 dituzte Beaskoetxeak eta Lopezek. 16 Goikoetxeak eta Hernandezek. Diegoren sakea. Hernandez. López. Goikoetxea. López. Jonathan. Eskatu Beaskoetxeak. Ondo sartu du barrura, atzera egin behar izan du Hernandezek. Eta hori gora. Azken bietan. Nik uste eta ziri esela urdineia partidu guztiek argetan azien, Ze garbidekie urdin ezin dela sartu Goikoetxea, ze ontxe momentuen dau, tantu denak ondo amaitzen eta kontu zibili bida. Beti entzun izan dugu Goikoetxeak banaka diferentzia markatzen du, baina binaka ere zenbat jokatzen duen. Bai, binaka be asko. Joku edeko da. Ondoketu dio Beaskoetxeak sakea Goikoetxeari. Hernandez. Atzera Gasteiztarrak. Lopezek sartu beharra zuen. Goiko. Txokoan utzi nahi izan du. Arrapatu. Barru como esan tantu izan, Bai. Bila da. Hortxe dauka aukera Diego. Txokoan utzi, hori ez du eramango. 14. Tanto darra, ondo. Tanto darra, tanto guztien izen da, oso tanto darra. Zorionak eman dizkio atzetik. Saskia jasota Imanolek. Egin duen tantoa ona izan delako. Eta aurrekoan Goikori suerte pitin bat falta izan zaio berak bukatzeko. Txokoan ustea zuen asmoa. Ezker pareta pitin bat ikutu eta... Osan zin tanto darra izango zan. López oso atzean zegoen eta Zabalera abiatuta. Beaskoetxea. Neurketa ederra ikusten ari gara Gernikan. Zesta puntako izarrik dizdiratsuenetako batzuk. Hemen elkartu dituzte. Eta denak asebetetzeko aukera izango dute neurketa amaitzen denean. Oraingoz erdia baino ez dute jokatu. Goiko. Txapa gainean. Diego hartu eta atzeratu. Da behitu zuran ipini. Tantoa Gernikarrak egin du. 15 eta 16. Hortxe dituzte tanto bakar batera. Lau tanto jarraian orain urdinek egin dituzte. 16 aldoaz, Javier. Ez dira, 15 eta... Hor barkamen eskatu dio gero Goikok. So gertu. Zabalera urtutza hor da. Nik uste eta 15 da masi dela, Nik ere bai. Eskuz hartzen ari naiz ni beti bezala oharrak. Eta txisture bat hemen entzuten ari gara nik uste horregatik. Markagailua ez dagoelako ondo. Bai, hori paiek, Ez dute zuzendu eta alaxi utzi beharko dugu. Goiko egingo du 17. López iristen ezpada. Eskura eman dio sakea Diegok eta Zumaiako aurrelariak ez du barkatu.
Labur geratu zaio. Ipareta zaintzera abiatu da Diego, begiratu du. Burua giratuta nun ote zegoen Imanol. Eta jakina. Antoak aurrera doaz eta nekea pilatzen ari da. 3 ordu laurden. Neurketa jokatzen hasi direnetik. 17 gorriek, 16 urdinek orain arte. Hori peloti gatsa izan. Hori peloti ia paseute onda eta golpi bototzo horgeratzi peloti oso gatsa da. Hortxe ikusiko dugu. Atera egin zaio Saskitik. 18 eta 16. Goikoetxearen sakea. López. Eskubiz erreboteatu. Nun ipini duen gainera. Begira. Hori Gernikako fronto baten egin bida hori, zela bindarrak dubiozun, saspi sortzikoa dalote. Goiti bera. 3 pelota jarri ditu Txitxakaren bidean eta hortxe gelditu dira. Euren helburua beteta. Hori omenaldi eitzin amenalesek esango da hori da indarra, hori da besua hori. Hogeigarren tantoren bila Goikoetxea. Bipareta ingo ote du Orti Lópezek, bai. Aukerako utzi Goikoetxeari. Eraman Imanolek. Hernández. Sartu eginda Zumaiako atzelaria naiz eta Diego eskatu dion. Goikoetxea. Eskoetxea, barrura egin dio ala ere sartu du Jonathanek Saskian. Diego. Bai. López. Goiko. Imanol. Gora. Ezker hormatik gora. Alde egin dio pilotak. 20 eta 16. Gorriak aurretik dira. Bolaraka doa neurketa. 4-5 tanto bikote batek egin. Gero besteak. 5 eta utzeko partzela egin dute Arestian. Beaskoetxeak eta Lópezek. Orain 4 daramatzate. Goikok eta Hernándezek. Begira. Ezinezkoa zirudien pelota eraman du Imanol Lópezek. Arruan Goikoren sakea. Txokoan utzi. Harrapatu Beaskoetxeak. Hernández. López. Hori ere nola sartu duen. Txularen bila eta tantoa Iñaki Osa. Goikoetxeak 21 eta 16. Horza ikaragarriak egiten ari da. Hori da zibizinua. Eitxaron, Hori guziko behitu, Tentxo bat egingo dute Gorriek pelota aukeratzeko. Saskitik pelota bat atera du Iñaki Goikoetxeak eta beste bat ateratzeko asmoa duela ematen du.
Kaltzada egoitzaren aldeko jaialdi antolatu dute Gernikan, pelotaleko aspaldiko partez beteta goi mailako ikuskizuna ikusten ari gara kantxan. Goikoetxea, Hernandez, Beaskoetxea eta López. Iaz Euskal Herrian jokatu gabe gelditu ziren ia Zumaiarrak. Exhibizio partido bat soilik jokatu zuten markinan, aurten hilabete zeuren jokoaz gozatzeko aukera izango dugu. Markinan izan ziren lehengo astean Donibane Loizunen, Gernikan, datorren astean berriro Donibane Loizunen, Donostian ere aurki izango dira, Mutrikun. Munduko pilota batzarrak antolatutako torneoak berriz, bigarren jardunaldia gaur izan du. Hirugarrena datorren astean eta finala Hondarribian Santiago egunez, hilaren 25ean izango dute. Lópezek atzera Hernandez. Atzelariak frontisetik pelota urruti ipiniz. Bai, hona ze kosta egin da gehiago. López. Hau ere bai, Imanol Goiko. Hori pelota barrillas. Hernández. López. Txula du hori. Ote eta gero harrapatu du Diegok. Jonathan. Hora. Kendu nahi ez. Goiko txapatik gora alde egin dio. Meiru kuadratik eskumia sortak entzeko enbonen bida. Bost eta utzeko partziala egin dute gorriek. Oraintxe eten dute bolada. Beaskoetxeak eta Lópezek. Diegoren sakea. Txapa gainean utzi, harrapatu eta tanto. Zabala libre zuen, txokoan bihurritu nahi izan dut eta lortu du, baina harrapatuko zorian izan da Goikoetxea. Hanka bizkorrak, Goikoetxeak utzitakoa, etzen gaizki utzitakoa, baina zango bizkorra dituela erakutsi du Diego Beaskoetxeak. Hiru tantora dauzkate gorriak. 18 eta 21. Beaskoetxeak aterako du. Ipareta, hau ere harrapatu du Diegok, eta beste ipareta bat eginda erantzun dio Zabaletik. 19 eta 21. Horitxe momentu den, azarte egin dugu edanetan, bai Barrure eta bai Zabalera Diego Goikoetxeak. Eta ez da txarto botata egon, Zaldena egin eta gero, errazenean ez du txegin Beaskoetxeak. Horaino hogeita bat jarri dute, baina 19 da. Hogeita da. Hogeita bat, eta 19. Hogeita bat eta 19. Hori bai.
Beaskotxearen sakea. López. Hernández. Errebotera iritsi baino lehen sartu du saskia Lópezek. Goikoetxea. Jonathan Hernández. Imano López. Erraztasun handiz, pelota atzeratuz. Hor, topo bida kontrola. Hotel Ester saiatu da. Eta gora orain. Lehen da bizikoan ez, bigarrenean. Ondo sartu du, baina indarra ematera joan da eta gehiegi altxadu pilota. Begira, lehen da bizi Hotel Ester esku bakarrarekin saiatu da. Apotxoak eatzen jako eta gero buelta mondo benien ja postura guztiaz goluz bota duztu. Goikoetxearen sakea. Errebotea Zernaiko aurrulariak eraman. Atzerariaren txanda da orain Imanolena. Hernández. Beaskoetxea. Goikoetxea. López. Indartxu txokora. Beaskoetxeak. Bota itzo barrure, Ondo. Zago peloti sartu dugu Hernándezek. Ozta eraman du Lópezek aukera Goikoetxearen zat. Ozta aprobetxatu. Lópezek atzera. Jonathan. Partida handia egiten ari da Gasteiztarra. Utzi Jonathanek. Goikoetxeak indartsu erreboteatu. López. Gainetik pasadu Diego. Atzera Lópezek. Beaskoetxea. Goikoetxea. Langile pelotari guztiak kantu honetan. Hernández. Horreta, topo zulua. Beaskoetxea, oso ona. Jendearen marmarra entzun du, egintzak ipareta, egintzak txokoan. Denak zain zeuden eta azkenean helburua lortu du. Kanto ikusgarria eginda. Diego Beaskoetxeak. Armailetako laguntza entzun eta eskertuko zuen aurreari urdinak. Etxera itzuli eta pelotalekoa hola ikustea. Pozgarria izango da guztientzat eta baita bertan jaio hazi eta ezitako mutilarentzat ere. Eta gaurko jaialdia aprobetxatuz, berdeak produzioak taldeko kuadrilak ere bere dokumentala aberasteko irudi ederren bila etorri dira. Eta helburua lortuko dute. Duela 2 urte Estatu Batuetan izan ziren. Grabaketak egin zituzten. Iaz ere lanarekin segi. Eta datorren urterako High Alive Blues izena duen dokumentala ikusteko moduan atontzen duten. 2 ordu oraintxe bete dira
Kalzada egoitzaren aldeko jaialdia hasi denetik 30 jarri dute. Bakarren bati entzun diogu, laburregila ez ote zen izango neurketa, baina pentsa 20-ren bueltan dabiltza bibikoteak eta ordu bete jokatu dute. Eta jentia mailetan geldik, Ze garbi ikusten da, partido darra da bizela ikusten. Eta merezi duela. Azkeneko berdinketa amaseinakoa izan da. Aurrez aurretik ibili dira Goikoetxea eta Hernandez eta Arrezkero ere bai. Baina ez dira urruti. Aurkariak. Beaskoetxearen sakea, Goikoetxea, beti gora. Diegoli oso labur geratu zaio, eraman ala ere, eskumunturrarekin lagunduta, moztu, sartu, lehen dabiziko Ligu sartu du, boteren ondoren Lopezek, bigarna egin baino lehen. Beaskoetxea, erdira egin du pilotak ezkerra ormaikututa, indartsu moztu, berriz ere utzidio Lopezek saskian pilotari. Hernandez. Asko pentsako da, sartu itzu, zestuen sartu itzu peloti, bai. Pari, nipinin bide. Goikoetxea, berriz ere moztu. Baitu, hori, Gonzalo Roberto, Diego. Semeak. Hori kanpora bai, kanpora joango zaio Jonathan Hernandez 21 eta 22. Berdintzeko aukera izango dute urdinek. Partidu gortu inda, Ikusgarriak Lopezek sartu dituen bi pilotak. Goikoetxeak moztutakoak. Zein baino zein zailagoak. Luzeegia. Diegoren aurreneko sakea. Bigarrenaren zain, Iñaki Osa Goikoetxea aurrean. Martinan galdu egin zuen, Donibane Eloizunen irabazti, eta gaur ikusiko dugu. Bigarren garaipena edo bigarren porrota lortzen duen Euskal Herrira itzuli denetik. Beaskoetxea, Hernandez. Diego katzera, Jonathan. Errebotea zaintzen, Imanol. Goiko. López. Arrapatu ere, beste bat, Diego, hogeita bina. hor. Azkeneko pipareta gehienak igarri egin duzkio Beaskoetxeak eta gero tanto bihurtu. Begira nola abiatu den, Bipareta egiteko burua giratu duela aprobetxatu du Diegok aurre hartu eta korrika saioari ekiteko. Hogeita bina. Handeko beste partidua doina, ber.
Beaskoetxearen sakea. Goikoetxea, hau ez du barkatu. Hori harin egin da. Asarretu da, azkeneko bi paretak harrapatu dizkiola ikusita eta lehen baino abiadura gehiago eman eta pelota sarera bidali du. Honei, inigo nervizioak eta txartu bota hot eta etxaki sartzen, Urrenguen horti baztan dani peloti barrio sartute bota. Eta zelan bota. 23 eta 22. López. Hernández. Imanol. Diego zazpian jauzi eginda, erdira atera zaio bi pareta, aukera Goikoetxearentzat. Ederra. Salatu eginda saiatu da. Hemen tantu Diego zein dago itzela barrez, Ni gustote albotik junda gehiago zabaltzen, baina ez zo ondo behimon. Hor ikusten da. Kontu ditu da, eta atzetik bultan basau bihar gero. Ederki gurutzatu du Goikok. Jauzi egin du Lopezek, baina oso baztertuta joan gurutzatuta. Ezin lagunaren akatsa konpondu. 24 eta 22. Goikoren sakea. López. Oso gutxigatik libratu du Goiko txapa. Beaskoetxea. Hernández. López. Beaskoetxea. Jonathan. López. Hernández. López. Atzeko zuloan sartuta Jonathan. Erasoan Urdinak, Beaskoetxea. Asko aterako da. López. Goikoetxea. Pipareta, bai. Horre, Etxaron egin du Goikoetxeak. Ez zuen denborarik. Diskutatu egin du errematea azken unir arte. Azkenekien. Moztu ingo zuen, errebotera botako zuen. Pipareta ingo zuen azkenean. Pipareta azkarra egin eskubiz. Pelota sarera, 25 eta 22. Junda baina, aguarin junda. Sarea aldatu egin dute hemen. Lehen burdinezkoa zen, orain oso malgua. Bai, da arrisku bilen dago honek, honen serio honek horta ezik, zure pensamentu da peloti atrapetan joen da ez tekezu defensai bape beurrien. Azken 5 tantoak behar dituzte partida irabazteko Goikoetxeak eta Hernándezek. López. Eskubiz orain, atzelari Urdina.
Goiko. Ederra doa. Goiko geraman. Hori hain derranketan. Aukerakoa gelditu zaio Diegori. Fitxakare dira. Hori ez dago eramaterik 23 eta 25. Uste bentsa barrez ez da llego ondo irristen duelako, Asko bihurritu du Diego katzean. Ezker horma ikutu zabaldu. Eta egin du pelotak, baina labandu eta pelota eraman gabe gelditu da. Ordu bete eta 11 minutu daramatzagu. Eta neurketari ez zaio ezertxo ere falta. Joko ona. Erremate bikainak. Eta emozioa. Azken unen arte bi bikoteek irabazteko aukera izango dutela ematen du. Horriak kantxan dira. Urdinak oraintxe sartu dira. Epailea bere tokira eta baita pilotariek ere. Asko etxeak aterako du. Goiko etxea aurrean da. Hernandez errebotean. Jonathan. Asko etxea. Hernandez. López. Goikotxearen txanda orain, zazpigarren kuadroan erreboteatu, Eskubiz. López. Jokoan luze, tantoa lortu. 26 eta 23. Eta bizi zabaldu arazi. Ipareta egingo zuelakoan pauso bat aurrera. Asko etxeak gero barrura sartu behar izan du. Eta ondo bototze barrez, Goizen hor. Eta erreza izan hori piloti harrapetan. 26 eta 23. Ia beti aurretik ibili dira Goikoetxea eta Hernandez. 7 eta 4 aurreratu dira Beaskoetxea eta López. Baina 8, 16 eta 22 egin dute. Baina aurretik kasu horietan guztietan Iñaki eta Jonathan. Aurreneko sakea luzeegia. Goikoetxeak. López. Goiko. Imanol. Hernández. Goikoetxeak huts. Aurrenekoa. Ez du horrelakorik utxegin naiz eta askotan hau behar izan duen era horretan.
Pena handi hartu du berak ere, egin duen keinuaren arabera. 24 eta 26 sakea Urdin. Beaskoetxeari ez dio bote ona egin eta horregatik botako zuen agian luze. Zabalera egin dio pitkin bat boteak. Eta nahiago izan du. Bigarren aukera baliatzeko esperantzan gelditu. Ekin arazore bat izan du, Diegok. Paizten dana, euren izerdize jausik da eta horre beti laban ikin dabe gehiago. Hernández. López. Goikoetxea. Imanol. Rebotea gainetik pasa nahian. Altura falta izan zaio, botela ester sartu da Hernández. López. Jonathan. Ondo topatu du Beaskoetxeak eta orain komeriak Jonathan entzat. Ezin izan du Imanolek bote egin baino lehen sartu eta gero Diego hori utzi dio. Jonathan. López. Diego. Ondo, Jonathan. López. Gaztu repentantu den bi pelota, baina benetan gatzak, Goikoetxeak sartu duena. Gauzari zailenak erraz egiten dituzte hauek. Iñaki. Goitu hori. Armarrak entzun ditugu. Gernikan. Hori izarrentzako bakarri da eser dute, Hortxe ikusiko dugu, jokaldia, aurreko errebotea eskubiz utxe egin duela, orain begiratzen goxo utzi duen. Zelako indarra hanketan, hori hor botateko. Apurtu inda peloti. Beste bat aterako du, inor ez da mugitu bere eserlekutik Gernika jaialai pelotalekuan. Kaltzada egoitzaren aldeko jaialdian, bete egin dute. Eta goi mailako partidua eskaintzen ari zaizkigu. Goikoetxea, Hernández, Beaskoetxea eta López. Hori ezin da, Rafa, betu ningatu da. Da, mentantuen, garbi ikusi da, zelako defensin dauen Hernándezek, Pilotariak egarri. Pero baitago hainbeste jenderekin hemen barruan. Pelota pare bat apurtu dira. Eta ez dakigu, lehen erabilitakoren bat aterako duten. Edo oraindik hori. berriren bat bate dagoen. Horixe aukeratu dute, Javier Alcarazok esandakoa. Goikoetxea. Oso luze. Bote izan duzun boru besti, bote txarra itzor. Eta por si acaso, luze.
1963 urtean egin zuten pilotaleku hau. Iaz 50 urte bete zituen, aurten 51 izan da. Eta kaltzada Goitzaren jaialdiak 50 urte bete ditu aurten. Hori ez duela bango Jonathan Hernandez hanka pizkorran izan arren. Ez diokendu Goikoetxeak Diegori eta txapaganean Gernikarrak ez du barkatu. Urdinak ere saskira. Beste pelotak eta, ez dira bortu inda. Horrien gustokoa haiei komeni ez, edo besteren baten bila jo dute Diegok eta Imanolek. Aukera badute oraindik Urdinek. Markagailua irauli eta partida irabazteko. Beaskoetxea. Hernandez. López. Asko zabaldu da, baina erdia atera zaio, bote egingo dio eta gero Komeriak 28garrena ikusten zen pelota horrek. Horrek benenu Ozoina zeramala bai. Aurrera joateko denborarik ez, eta pelota ingurutzatu eta etorrita. Anton mordoa egin du Goikoetxea guztira gaur. Bi falta zaizkie Gorriei. Goikoetxea. López. Hernandez. Partido handia egiten ari da Gasteiztarra. Beste hirurak bezalaxe. Atzera orain Diegok. Jonathanek beti gora erreboteren bila. Imanol. Jonathan. Boterik egiten utzi gabe. Baita Imanol López ere. Atzelariak sartzeko amorratzen, baina aukerari gabe. Oraintxe bideratu du pelota atzek aldera. Iñaki Osa Goikoetxeak. Hernandez. Diego. Ezkerrokmaren kontra Zijoak egon pelota. Gora orain Goikoetxeak gutxe gindu. 26 eta 28. Azken berdinketa 22koa. Izango ote da besteren bat. Neke asomatzen ari gara. Tantotik tantora artetxoa hartzen dute pilotariek. Arnasa behar duten seinale. Bai, ezke tanto makutxeko poste dozei, osazpi pelotas ogoten da bez, Ordu bete eta 22 minutu. Gaskoetxea, aukera Goikoetxearen tzat, Txitxakaren bila. Ze pelota eman duen Lópezek, beste aukera garri bat Iñakiren tzat. Oraingoa gehiago aterako da. Eskubiz! Errezena, Egin du Imanolek. Emoten junda, pelotiei eta betxu. Aurrekoa gogoan zuten oraindik pilotazaleek. Begira, nola eraman duen. Goikoetxeak gehiegi eman dio hor. Baina Lópezek
Huts egin du. Lau aukera izango dituzte Goikok eta Hernandezek. Gernikako jaialdi handienetako partida irabazteko. Gurutzatutako sakea, López. Hernández. Eskatu Lópezek. Iñakik utzi atzelariari. Ez du eramaterik izan Lópezek eta amaitu da neurketa 30 eta 26 nagusitu dira. Goikoetxea eta Hernández. Goi mailako neurketa ikusi dugu. Ikusmin handia piztu du lehiak eta nik uste pelota zale guztiak. Javier Barcarozo gustora joango direla etxera. Bai, nik uste bai ez, ze partido darra ikusio. Bai, Diogok eta Goikoetxeak erabiztizkuz tanto darra geurrien eiken. Eta gero atzin esan bida, Lópezek jokatu du ondo, baina Hernándezek jokatu du. Bueno, asko pelotan benetan. Oso luze jodu neurketak ordu bete eta 23 minutu. Borobila atera da Gernikako jaialdia. Besterik ez pelotazaleok. Plazerra handia izan da bertan bizi izatea. Eta ondo zuen ganatu dugun itxaropenez agurtuko gara Gernika jaialai pilotalekutik. Gabon pasa!